Izan, ez dakit zer egin, aldaketak egin nahi ditut, eta ez dakit norekin hitz egin. Niri azkeneko hezitzaileek lagundu zidaten. Hau da euren telefonoa. Eta zer esango diet? Ba niri esan didazuna. Eurek badakite. Gainera, doan da. Pila bat gauza, ezta? Ez dakizun ondik hasi? Azten proiektuan lagundu aldizugu. Udaletxeko hezitzaile eta psikologo talde bat gara eta zure kezkekin lagundu aldizugu. Lortu nahi dituzun helburuak elkarrekin landuko ditugu. Zelan jakin proiektu hau zuretzaten? 18 eta 23 urte bitartean badituzu, etxean edo inguru giroan laguntzarik sentitzen ez baduzu, edo galdakaora etorri berria bazara, Azten programa zuretzako da. Bidali WhatsAppa edo utzi zure datuak behean aurkituko duzun estekan, eta guk deituko zaitugu. Mais tout seul à Marbella on fait bébé. Mais la tête est sur les épaules. Je vais pas rester l'éternité, mais je vais marquer mon époque. Ah ouais.